Gabon, eta ongi etorri Euskal Telebistako zale eskotxu eta porrokatu guzti hori. Gora, bihotzak. Vale. Zer? Lasai, suabio, zertako, zen ezizia de bulla hauteko. Estelena delako. Ba, hori bastelena delako. Vale. Iso pixka. Gabon eta ongi etorri denoi hau da, gora bihotzak zuen astea behar bezala fundament. Julen. Osa, altu ezin jo zuen. Nei foko aukentzea ditut igual hobeto, porque buruko mi batzazten nahi zerra bengo foko honekin hemen. Iban, zuk be... Tokatzen da pixka altxatzea, animoak goratzea, zera guztu ere ja, ari zaigu bukatzen, astelena dago, baina... Ze giro da, ez dut ulertzen ze ambiente da. Ze giro, ez da ikusten kizon resaka da kaula. Biara mona bixamon, na. A ver... Zukere bai, Iban? Listona. Bere errua da. Aurreko azian, etxeak horretzen, bukau genuna parrandaiten, bere urtiak zialako kokteleru etorri zan. Bai. Ja, kokteleru etorri zan, da gauza gintzen komplikau. Ze gauza guri ite zaizkigu komplikau. Bueno, ni ere hemen nintzen. Baina zu etxea juntzen Baina zu etxera, eta gu... Bakizu guateatze garian ez dakik Etxerako bidea... Gaur nago? Hasi ginen, Gaur nago oso, no? Ondo zaude? Plaxa, zu ez? Zu ere... Vitamina asko. Lasta bia beste... Vitaminak dira zuei falta zaizkizuenak. Baina hori ostegunean izan zen, osea, gaur oraindik ere astelenez, oraindik ere jarraitzen dugu kiskun kaskun denok. Osteguna eta gero intzegu... Eta gero asteburua. Asteburua eta Bilboko jaiak. Donostikoan bukaera, askoiti... Baina nagabe fan ginen berriz. Eta badakizu zagertatzen zaigun guri. Ze pasatzen da? Zuk sartzen dakizun bezala etxea, guk ez dakigu. Guk ez dakigu. Guk goixian, eguzkiziak urten da. Beira, erakutsiko dizuet sartzen orain. Osea, etxetik ateratzen badakizu, baina sartzen ez. Sartuko gara, gutxienez, ona barrura eta... Venga. Wow. Saiatuko gara daukagunarekin zerbait egiten. Gaur lasai, Gaur lasai. Zuek begiratu gorriari, kanpoan dagoenari ez, begiratu barrura. Kanpoko gorriari eta segi, arrastoa. Venga. Venga, plazaola. Ai. Hombre, botaka! Ana, goitia. Gorria, begira, gorria. Ba, segi gorria. Nik pino etorre baino suave. Ojo. Hola, Pino deskafeina. Ai, Iban. Pino deskafinatua, beti ere. Ba, hor nogales, eman urtrago bat ona, ze aje guztiak, gaiz guztiak, eta burukomin denak kentzeko moduko, gonbidatu, batez ere, guapo bat dator. Aiba! Ze dauka alako genetika bat mutinak, Aiba! bereziki guapo. Eman zaite musu, Ez, ni naiz aurkezle gauz zurekin matera. Ni balakizu ze aurkezle izan dezu ez, primeran etorriko zai gaur, zein, Antxon Telleria! Bakizu ze ba, nire lanapeak ingaulako. Aurkezle baten toki, ikusiko dugu. Antxon dator gaur, familian hariko gara. Eta arekin batera esango dugu gaur, no, vale? Gora bihotzak! Gora bihotzak! Beraz, garbi gerada deia, gaurko muda, apur bat izango dela. Ai, ama! Alaitasuna, felizidadea. Entzun ez da, musikak izartu gehan. Espalak. Tira, bazatoz. Espalak baditxuzu. Bakizu ze, behaien kulpati da, resakao. Baina ez altzen Ibanen kulpa. Ubarrerare bai, baina estelak bai, porque donosti... Dana tauke kulpia, dana, faktore asko dauz. Hemen. Eta komplizia. Aztu arazo denak, ze begira, ari gara pantailetara ere so eta ze talde daukagun gaur ere. Zitugu bainaren ikuste oraindik, uda osoan, uda da, no gales? Uda da. Abuztu aurrera doa. Beitu, baldakizu nun notatzean uda dala. Baldakizu nun. Bai, hemengo... Anan kolorian. Bueno, Ana. Eta hangoa, eta nengoa, pixka pantonea erreparatuz gero. Ana, zuzaude, negerriz. Aper, ondarrin bixinaz. Hala ere, oraindik nire ustez, gaur arte behintzat ez ditugu gure kolaboratzaileak behar duten bezala aurkeztu. Hori regia da. Aleia, ez da nola esan, haunditasun batekin. Haunditasuna. Gogor eta zendo. Haiek bezain haundi izango diren aurkezpen batzuekin. Iker Plazola, akosta! Oñatitik! Kara, mutil honek balio du, urre beltza da mutil hau. Bai. Oso. Besta Iban. A ver, lasai, Julen. Aurrera xago nator. Tranquil. Animo, Ana. Kostaldeko kresalari Darion. Hola. Ajea, gaur esango dugu. Ana Goitia Erkiaga! Bon Nadal! Bon Nadal! Baita zuri ere, Ana. Eta, bukatzeko, zenbatetan ziztatu ote ditu Ibanek gure belarriak ere, bere... Eta Euskal Herrikuek, Zirisuekin, hori. Horrekin emutau ez, errekiko xagutxua. Ziztatu egin. Barkamenik ez. Iban Gartzia, azpiazuk!
Con Nadal. Gau bai, behar Zagardo bat. Azor genien aitortza. Gure kolor. Eta, azuak. Egon, eta... Zai honek distirarik bali badauka. Gaur ez dakipa. Distira hori berdea da, gaur behintzat. Mire, no bale, zagartazu! Gozazazu! Mire, bale. Ni jazte. Eta gaur, gaur, nola ez beste distiratxu, gaur ez beti etortzea. Ui, ama, kontuz, hau irikite zain. Gaur zein etorri da? Julen! Telleria! Azko egin zaion ere bigarren abizena, hace 10 minutos. Ai, Julen! Lopetegi! Bai, Telleria! Hasiko gara, ikerketa batekin. Venga. Ados. Eta ikerketa honek dio, Zer dio? bataz beste, persona bakoitzak, munduan. Ai, ama, esketan... Bataz beste, persona bakoitzak, pasako ditugula gure bizitzetan, 724 egun, alegia, ia 2 urte, ajearekin, bestondoarekin, klaboarekin. Nik gian joraz. Egia 724 aspaldi pasado. Claro, esan dugu bataz beste, batzuk pasako dituzte 0 egun eta beste batzuk alako 2. Claro, hortara, ja, media, batzuk mutur baten, dazatu beste mutur baten. Zuk zera uste zemat egon pasaitu zurrezak. Nik ez da kontua, zinio, ez que imposible da. Baina, jakina, noiz hazen itzan juergan. Eta zera de daukaten, kalkuluak no me da. Jakin berdana da, jake resakak eta pasatzekion, resaka hoxek ondo eta txukunda fundamentuz pasatzen. Ez etxien gehau, jun ondartza, baina tu... Nahi bozu pasatxian. Mendire jun, korrikaikea. Bai, hombre, Ni zaiatu naiz, benetan esateizuet, da naiten. Ura eran, oera sartu horretik jan, eran, ibuprofeno hartu. Ez, baina trukoa da, ura edatea bezperan. Bueno, bezperan ez... Bezperan ura edaten duen persona gure gaunean. Coca-Cola bestia, zueruare hartutakoa nahi. Zueruare hartu. Zainetatik sartu. Baina, zerrolan, en plan koman. Bai, ez, ura. Osea, zuero... Edangarria. Poltsa. Eta, igual, resak hau. Ni jakin nahi duana, lehen da bizi. Bai. Benetan izan duzue ajerik zuek. Bai. Ajea. Bai. Zalantza bako ajea. Nortasun agiri propio bat ere badaukan. Bai. Ez da izan duzu. Bai. Ana, zure kasuan ere. Bai. Egizia da niko ondo eruten dorazela, Bai? Normalian ajiak, bai. Bai, ja igual asimila oinaulako gorputzak. Atzo esan eman bebai ilaskikin eta garremen. Nik rodajien berda urtean. Zuk ezin duzuna egin da, derrepente, txun Bilboko zaizetan da, urte guztizan egin estosuna, eda. Ja. Osea, aji eukibiozu bai ala bai, eta gara arpeiko bat emongo neutzu. En berda rodajia. Entrenatu, seri batzuk egin. Eta gero, beti, etxera eltzen zarenean, jan, ura asko edan. Eta? Galotara eta gero. Animo. Urrengo gunien, nik ikerketa bat egin dut baita ere interneten eta informazio bakarri dut, hemen Euskal Herriko gure ikusentzulentzat, jakiteko, ze janari dian onak ajeai, biharamunai, bestondoai aurre egiteko. Onak beti ere gure osasunari begira edo gure txirrintari, gure kapritxoari begira. Ajeari begira, ez begira. Onak dia ajeantzat. Esnea, esparraguek, tomate zukua, atuna baita ere, bacon, zumo naranja, arrautzak eta platanuek. Zer bain duzu arrautzak? Bai, normalean... Tomatia, eta gero arrautzak. Bi arrautz. Plurala. Gora inditu. Hori jan berda ajeai aurreikeko. Ez esan duzu esparragoak esnetan bustita. Esparragoan nale mazu busti esnetan, edo Lo que tomate pasa, zukua. hori, komuniala danez nazkite, porque ez la gastroenteritis bat. Hori da berez eta osasunari dagokionez komeni litzatekena. Baina galdera da, plaxa. Esan du zara? Hori ni naiz. Izar ditan? Bai. Zaude ondo, sufritzen ari zara. Ezagutzen duzu zure burua. Atzore ibili zinen. Bai. Ze jateko gogo edo goze izaten duzuzuk normalean? Nik, normalean, txokolate zurixa. Bazkaltzeko? Txokolate zurixa. Ez dakizatik, txokolate zurixa. Txokolate zuriza ajiaz. Ajiakin. Bixamunakin. Baina pastien gozatzen. Lehen da bizi, hori, deitzen zaio txokolate txuria, baina hori da invento Hori bat. ez da txokolate zuria, hori da invento bat. Hori jaten duzu beretan? Hori jaten dut, benetan. Milky Bar. Milky Bar, Nestlé. Txikitakoa. Bueno, ja esan du. Hori taia. Hori, txokolate zurixa. Eta hori noiztik jaten zu. Eta horrek ondo itxen dutzu, ez dutzu itxen kalterik. Gero kakak txurixen gozu horrekin. Ez, Ana, zuk fundamentu daukazu.
planta iguzu mesez menu hon bat. A ber, zumo de tomate, ez. Bakau. Niri gustatzen jat asko, binagre duen gauzak eta bai, gustatzen jat. Baina normalian, arratzaldeko saspiretatik aurrera, zego, hamburguesa bat. Osea, danak errazadun gauzak. Baina zure esan duzu, Hori aguanten berrizak. Errezakantzako ez da ona gerraza, porque gorputzai kostau ite zaio digeritzia, eta orduan oindik eta errezaka gehiago, eta erratikan botaka guria etortzen. Ba, niri izia pasa sekula. Iban, jateko moduko zer bestondo batean. Nik jate normalien, ez dut sinistuko, baina hau egixe da, pokebol bat jate. Pokebola da, arroza, ensalada bat egin gainetik. Eta hau egixe da, Tripantzat. Porque bestela jakiten ez puztu inde, orduan esatet, lasai. Beste datu bat emango izute. Baina ez natuta batera pokebol bat? Bai, beste datu bat. Hortako gogo eukibide, Zema datu horre, Badakizute. Arri, hau. Dantza nahi bazeate, hau da, diskoteka baten, taberna baten dantza nahi bazeate, alkohola, geixo isotzeala eta horrek resaka geixo kartzeula. Hau da, alkoholara merro da, jarrita lasai. Resaka gutxi ukitzeko. Hori dio, Baina hori... Baina nik orduan ez tonai, edan, espot jantzarik. Bueno, baina truko bazuna elbazu erresaka uki, egin dantza eta eran. Bale. Elbazuna eduki, Nik entzun danakan, al revés, zu baldi maz ez Nogales, ez hitzegin, egin urtragoan, mesedez? Jantzi antziakuak, mesedez, Nogales. Ez, aitu, utzi bukatzen. Nik aitu tanakana da, diskoteka batea jota bali pasea, eta dantzaite bali mazu, izerdi ateatzezu. Orduan, eratezun alkola, hori logikoa da. Interneten Ibanek aurkitutakoak dio, interneten ez atez egunero hilingo zea. Baina ze pauze irakurtzen dozu ez. 20 minutu puntora eus. Esklabo txar klaserekin etorri zarete gaur, iso denok. Nik bi gauza bakarrik esango izkizuet, bestondo baterako. Kebab. Hortxe utzi dugu. Eta ez dugu eztabaidarik onartuko. Iban Bilbon izan zara. Bai, harritu ingo zeate, porque ise donostire junaiz, baina gaur goiztien esan dut, ez, donostinez, Bilbo jungorez festa dielako. Gaur gauza asko dazkau. Asko, eta nola bestondoa, biharamuna, bixamona, resaka, ajea, dan gaurko gai, gintzagai, eta Bilbon festadian, pentsatu bat ematopakoeniko horre itxure be. Nazut ikusi zein topatueten, guazen ikustea. Goizeko 11 aterdiak dira. Bilboko aste nagusian gaude. Astelehena biharamun ezinez lertzear nago. Kaixo egunon, ez dute nahi deklaraziorik egingo. Kaixo egunon, ez dago ondo. Atzo akaso asko atea zinan? Akaso ajeakin horresakakin zaudete? Bai. Atzo atea zinan akaso? Atzo atea zan, ez du nahi honek ere deklaraziorik egin. Zeizagaten tortilla patata. Sandwich bat, erresakantzako. Juerga. No, juerga ez. Atzo lotan egon ginen. Eska hau bai. Pitin bat. Ibuprofenotxo bat. Hartu du, ja. Kaixo egunon. No. Kaixo. Hirugarren adinekoek ere ez dute nahi deklaraziorik egin. Zer muzeate? Primeran, aprobetsatzen pillo bat. Resaka dao, ajea dao, akaso? Hoize da, baina ordu batetan edo azten dira berriro eta ja ardau, bermud, dana edaten da. Hemen bi kamarero, lagun, pareja akaso? Kaixo bikote? Egunon. Ajeakin zaudete, resakakin? Banik bi ordutxo lo egin de. Ai, cariño. Zein da trukua, bi ordu lo eginda, horrelako guapa egoteko. Begia esan ez dakit pitxin. Da gehien eratean nahazten aguzixen, klaro. Hombre, kalimotxo eta garagardo. Zer erantzenuen atzo? Birra. Bueno, egia da txupitoren bat ere jauzi izala. Tequila fresa. Hori, olako bi. Zenbat tequila fresa zerbitzen dira barra honetan? 50 baino askoz gehiago, jo creo. Niri kalimotxo. Ez, atxo laseago nintxe. Baina gaur pitin bat aterako zara. Bakel... Pitin bat. Tanta bat. Pitin bat, bai. Eta zuek resakantzako ze gomendio emago zeniokete jendeai. Niri gustatzen zait, enkurtidos, pepinilloak, cebolletak eta olako gauza. Bai, gildak, ze daude pintza gero. Saltxipapa batzuk superimportantes goera guen aurretik. 12 gehi gutxi, adin maila 40 urtetik gorakoa dela esan dezakegu. Gazteak ohean, akaso, dindon, ez dago inor. Resaka bestondoa, biharamuna, bixamona, ajea edo, bihar ez dut gehiago erango. Batzuk hau ez diateatzen egunez ateatzeia, beira ze ambiente. Dale, taka. Ai, pañueloa! Hola, hobeto. A ber, juergantzako, erresakatzako zer gomendio? Niretzako oberena da Marianito goxo bat, antxoazko pintxo batekin. Kanta Mariani.
esaten bezala hasta la cocina, Bai, resaka baukezu. Bueno, ez. Baukezu. Esan egia. Ez dute nahi egia esan. Zer eskutatzen dute beraien tripen barrutan. Ze mataliz entzuntzen duten atzo gauean, noche ochentera, toda la noche entera, hay una cola que tela. Bairu edo lau bai. 12:07 minutu eta lehengo gaztiek zeate kalien ikuste jutenak. Ez, ointxelduga. Ointxeldu zeate, oaindik atzeate atea huerga. Gaur lehengo egun. Oain entegintzen dut. Bai, nik nahi dez zurekin kalimotxo bat. Bueno, kuadrilla nik kalimotxo bat eratan joa ja, gorazten nagusia, ala guazen. Eta Iban, eran altzen nuen zure kalimotxoa? Ez nuen eran, lanean nengoelako. Konklusioa, bestondoa resaka, onena pepinilloa eta enkurtidoa jatea. Eta antxoa. Antxoak ere, antxoa. Jendeariko da, orain bere etxeko telebistari kolpeak ematen. Zerbait pasatzen telebista. Ez da gondo telebista. Ez da gondo telebista. Gaulera bada. Hore, investigazioa digo jarrian hau ez da. Nik aldera sari bat daukat. Ondo da. Zuk egingo duzu? Ez dakit. Ziko diazu? Ze, Flasha, zu horrenik ere gaztea zara, Iban zure bai, baina Ana. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Julen, eskerrik asko. Gaur? Behin ere pentsatu duzu, gaur aterako nintzateke, baina ez naiz aterako eta ala biharrondo demo naiz? Ez. Eta nik urrengo unien espaukat biharrik, esaten dugu, no? Abilarra astelena, eta listo gaur, baina gaur disfrutakot pilo bat. Baina balantzan oraindik ere horrek karga nik nahi xo, juergi egin da urrengo unian, arreglako naz. Eta, noiz bai, plantea dezu ertetzen guen ja. Erangabe, parrana hundi bat eitea. Bez. Alkola erangabe. Ez que nik... Nahi, munduko alkoholikarik handizien alantzerik ez, a ber, nik egin dora esparrandak edan barik. Hau du neon nintzanean edo bebai, tratamentu baten emanien bebai urteten eman edan barik, bai. Edo kotxe hartu biozunean. Eltzen da ordu bat, ez nik kotxe hartu merru bat ez dutera. Eltzen da ordu bat. Ez dagotelako kotxeko karneta. Igual horregatik ez durenik ere karnetik atera. Hombre, barkau, nik ezaka kotxeko karnetik, eta marabila bada hori. Nik horretik edaten dut, ez da. Da, zuzela mobitzen, bueno, kontua da ez dut amaitxu. Eltzen da momentu bat, eran bari zozenian juergan, da bestiak eraten badabe. Nebel bada, bani dauket, kuadrillan, bai. Gentia azten errepikatzen gauza, behin da berriz, esatu zu, banoi etxera. Bani kuadrillan Elena dauket, hemendik Elena hemendik besarka da hundi bat. Dauke merito bat, ze kuadrillan iguelga 12 pertsona. 11 eranik edeu. Eta Elena da gesen aguantatzeuna eta azkena jutena etxea. Elena sudupe. Ez da edaten? Ez du eraten. Haupa, Elena. Iban, beste galdera labur bat. Zuk lehen da bizit, zehazte aldera, zertan egiten duzula lan esan genezak, Ni naiz eduki sortzailea. Bale, eduki sortzailea. Galdera hau dago zuretzat diseinatuta. Noizbait joan zara lanera ajearekin? Bueno, es que a ver... Egunero? Egiz esangoet gaur da lehengo aldiz etortzen izena, biba... Gora bihotzakea. Horrelako da bizitza. Erresaka gabe. Oin hartu uste beti... Iban! Bota gehiago, baina bota kalimotxua, espera. Hau ez da sautrela. Lanera etortzen da, resaka bari. Baina ni resakekin egoten sekula. Ez da zuzte pasatzen graziosu ez da dutela. Segun zer resaka. Eri pasau izan xat, Resakakin. Zuzte resaka bari, bai. Baina resakakin... Ez que resakan lagunketan dau. Da, larrialdi egoera bat eta gorputzak izan dau. Ontatik urten ginen naiz. Orduan, ba... Nik benetan esate izuet, behin baino gehiotan, pentsau berri izan detela, parranda inoez, urrengo eguneko resakatik. Jo, baina zer resake pitzen duzu? Oso txarra naiz, baina oso txarra de botaka, oian, ubin nao, komunea hola juten naiz. Ai, kontu zer hori gabe. Osea, tari gara resaka burua hola heldu, eta hola, Miren, ari gara resaka Hola jauzian, el canon marina. Kero dagoenako aje emozio. Bajoia. Bajoia edo txotxotxo gaur egun, eta Ibanek ere kontrolatzen ditu sareak, eta... Bueno, oroar mugikor bat izatea badakizue, parrandan arma hilgarri batera izan litekela. Urrengo gunean hartu duzue mugikorra, begiratu duzue, oso urruitera joan gabe WhatsAppa, eta haien, zeini ze ordutan eta zer esan dio. Nik aurrekoan atean un argazki bat pertsona batekin, eta urrengo gunean kristona jiekin eguen. Erakutsik ez dut eta argazkixe zeinekin atean. Ez dagutzen dugu? Nik uste bai. Hori beste gauza bata. A ver. Beki uste politxe, ze kamara. Bildurra mateit. Beira. Ni naiz! Hauxe da erretatua, bai? Ze ondo atean. Aguanta pixka batean. Hauxe da, miren eta hauxe nahi. Miren, normala gero kristona. Hortxe! Urrengo gunien... Iban! Kristona ziekin.
Ai, miren. Ai, baina tontuan aiten hain naiz. Bueno, hortik etxea junitzan. Bai, behiraz, hemen musu ematen. Ai, hau politxo da, baitu hau bai da politxo. Hortxe, mirenekin askoiko festatan. Nun ikustea. Eta urrengo egunien gaizki. Ai, gina, beitu. Zepollita. Ai, gina. Ya está, mandeu emarreku. Miren, hori ikusitza gero nik ulertzen dut zure agiak. Ezek, benetan, nitxitxo. A ver, kontrolen verdaderi urteten danin bebai, ez da dana, venga, edan dana, claro. Kontrolen verdade bai. Ni kontura naiz, edade hontan, 30 urtetik aurrea, benetan esateizuet, alkohol destilau ezin dela eran. Miren, zerrezo sabiz. Kolore ilundun alkola, okerro da, errezake intzako. Horrean txikera debatetik aurrera, gintonikak eratzen. Taninak itxena da, alkola... Baina arategian bezala, tiket bat hartu, paretetik zintzilik dagoen rollo hortatik, eta ea nork... Nik nahi bat lesofagu nahi zen. Esan. Galetuko dizut? Zer? Sare sozialen ajerik izan duzu bain ere, zerbait igo, zerbait publikatu, nahi etzen zerbait, edo akaso biharamunean pentsatuko etzen nuken zerbait bezperan norbaiti esan? Bai, hori askotan. Telefono bidez ari naiz, Telefono bidez, WhatsAppa, WhatsAppa minazkoin jau. Bai. WhatsAppa minazkoin jau, eta bai, min hori sentidu eta eragin du. Zein dozu. A ber, adibide bat nahi dut. Zerren jozu, lan, barbaridadek handizen nahi dozu. Barbaridadek handizena... Es que zinot esan, claro. Nola ezin ez ula esan? Izenik eman gabe. Ez zinot esan. Norbaiti zerbait? Biolinak? Hori bai. Maitxe zaitxut, pilo bat. Biolinekin. Deklarau zatu. Bai, baina deklarazio gaina oso kutra. Igual, ez da utarteri WhatsApp eta podcast baten artian askotan. Eta... Bai, eta arrazoitu, zer esatik esan duzun, eta urrengo gunean, bitik urdin, eta zuk eliminau, hau solo txatik. Venga. Okerro da hori. Da esan, pentsaten hori. Ana goitia. Hori ez nintzen ni. Zer moduz daramazu honintzaren lekukoa? Hori pasau. Bizkai aldera joan eta hango adituenekin kontu batzuk egin. Lezaman ez junitzen, da egon nintzen, zenite jatorra lezaman, egon nintzen Jaime eta Iñakiaz, okerrezpanabil, parkatu bestela. Eta ingen duen berba agiari buruz, ia lehengo agiak, zelan pasate bezen, eta aberra aldatu da lehengo parranda eta ongoa. Ze beti ezke ongo gaztiak, eta lehengoa, ikusi nahi duzue. Biurri. Ba hortxe, supermajos. Ikusi zelako. Zelako edartu amentxe manko txua. Leku ederrera etorri gara, Lezamara, Horitak itxena da, Lezamako jaiz jakasten dizela, lekitxoko jaiz jakamaitxutakoan. Ilen sortzian, da laster dira. Ba, San Antoninetan azten gara, eta hortik aurrera jarraia. Claro, jarraian. Parranda salia zari ezuek. Bueno, arpeian enik ierten dut zerbait. Parrandia beti inda. Uin inda eta lehen behin da. Lehen be bai. Nazetan gure sozian beba parrandia nori iztago guztetan ba. Oseak esan guztetez, oingoa ez da, hori betiko gauzia da. Baina gaur egun behitzen duzuek goixian hasi parranda eta kabera arte luzatu? Zineko gauzak ondo ikaste badauz jarraitzen, berda. Aiztu bez da ona. Ondo ikasikoak. Gauza honak, segidu berdira. Lego basak bakizu prestatzen da, uini egiten duz horre parrandak, behi izin biadeu laburtxo apruet. Zelena edate gendun igual ingo doblia, eta bueno, hor unia... Eta nahiko ondo, ez? Bai, unia hartzean duzuz erdie, eta hor unia ja rekuperazioa ez da bardina. Parrandia itxeko eri aldatu egin ja lendikona? Lehen edan bakarrik egiten gendu, gero hasi ziren beste gauza batzu, baina pai jaiak hauek bardina da. Unik uste dut aldean die, ungo gaztietan, semeala batekoan nipe, eta unik egiten di patantan, ibilten die, bai eurrongo izian, isilik ibilbia dan. Isilik, ze arek izartu usteko. Loin berda. Amak esaten zi, isilik, ze parrandan ibildi, eta honen loin bederik. Ni bederra egiten, eta arek lo. Baina denporakaz urteakaz ikasiten da. Edaten ere bai. Edaten, ze neurtu iten dugu. Neurtu. Eta jakinen berda, kontu zibile behar da. Eta jientzako zer berezirik badao edo lehin egoten zan, zelekitxon adibidez lehen berak atzopia. Nik beste remedio bat ekot, Zein? Arrasko apurtu buru eta aurrera. Baina cuidado. Barraska burua eta aurrera. Bai, nik arraska burua eta gaizki, nik aldera.
Oain, zuk imaginau lanea jo berdezula, o ezen lekuta, Baskai familiarrak kontuz, Baskai familiarrak eta resakak. Lana baino arriskutsua, askotan. Wow, batzuta maie oso txarrak. Nola disimulatu resaka bat? Afoniko zauzela esaten. Ez duzu disimulatzen. Ta zergatik azozek bizarra bai, ikertxo? Orduan bai esaten daben atzibil bizinean. Baina koruan baldin mazabitzez, adibidez. Bai, gat. Antigue jantzi dakit jo. Bai, eta makinak. Nik behin nobein gezurra esan dut. Getarian? Ez, getarian. Gezurra esan duzu. Zu baino lehen zen. Bai, atarian. Olentzero begira dago, Baskai eta eskuteko, betu, zita batea baitare, kriston resakak infonitzen. Nakan zita bat, Tinderretik, gero nere mutila izan zen, kontuz. Baina, junitzen, eske ia esan nion ezin nula jun. 2 minutu lehen nuen komunian nire laguna Naiara Arnedokin, Naiara musu bat. Naiarakin, hola. Naiara burua zurizu. Botatanik. Hola, sofan jartzen izan dani. Naiara, que no puedo ir. Naiara, miren, zita da kasu, etortzen nahi da. Osea, juni berez. Ba, junitzen, eta bakizuzte eskatu nun erateko. Zer izan egin. Osea, joan zinen itzordura. Obre, junitzen, baina gero azkar. Bai. Gero esan egon gehionik, ez? Bai, nire mutila izan zan gero. Baina ja gero, urrengo gunean. Egunean, bi musutatxea. Bakizuzte eskatu nun erateko. Biterkas. Biterkas? Biterkas. Eta disimulatu behar nun, resake gabe nola, eta ja bukaeran esan inan behitu gauza bat. Oso gaskina, eta etxea jumartet. Ulertuko duzulakoan. Asieratik esan bihurtzasun, astelenaz nagotai, ez? Plaxak badauka esaera zar bat, oinati diatorenan, nola esaera? Gaur agia, bixar potagia. Gaur agia, bixar potagia. Hori eta, hori esan da, Sofara noia, eskerrik asko. Baina luzkartu gabe, Aio guapo. Zinator. Ainitze Rodríguez. Ainitze Rodríguez. Ainitze Rodríguez. Hola, Ainitze. Torri. Ai, pasa zaila. Kaixo. Apa. Du, baimena da guzti sartzeko. Zinteke, bai? Bakarra izangoa. Beste dana sartzea kanso Ainitze. Kontuz, bai. Zemozea. Ondo. Kontuz, jendene galde gure galderak nezkizu. Eskeri badakit gaude. Ni badakit ikusten dut, orduan isiliko. Vale, zu isilik. Zuk ez dakizu. Bueno, nik ez dakit, baina... Bai? Osa, gaurko gaiari lotuta... Eseringo naiz. Eseri, Ainitze. Jakite zuenian. Ainitze zuen. Nik ez dakit zeman lan egiten dituen, baina nik bat... Osa, bere lanbide bat badakitzen. Bai. A ber, esan nahi. Eta gaurko gaiarekin... Iso. Bai. Ez! Ja, listo, bakizu. Plaxa, zuk badakizu? Bere lanbidea ez dakit. Perfecto, ba, Plaxarekin jokatuko duzu hor, no? Eta Ibanek ere ez daki. Eta etxeko, barkau eta etxekoakin. Bai, hau joko interesantzia da. Jolastu, venga, jolas. Lehenengo biztazu. Pista aurretik. Nik ja ikustati bakarrik, nahi transmititzeit futbolo kontrenatzaile bat dela bea. Izan naiz. Beira! Baina gaur ez duzu horregatik. Plaxa? Masajista. Ojalá, eskatu kontu izan da, ez? Lehenengo pista, etxean, kontuz. Ez du lanbide, osea, barga, ez du lantoki finkorik. Ah, claro. Ez du lantoki finkorik. Denukera domizilio. Ez dauka finkorik? Ez dauka lantoki? Ia paintzaile domizileakoa. Etxeko hile boztailea. Domizileakoa. Etxerik biltzen. Iban! Gaur! Txorro danak zuretzako. Plaxa? Etxez etxe? Bueno, ez dugu esan etxez etxe. Etxugu etxan etxe. Etxan dugu etxan gala daki, Errekauak eroten dagoen etxera? Ez. Bigarren pista. Nik ere bauzkat paperak. Gauero irekitzen du. Zer? Ez dakigu. Diskotekan bateko Jabie izangoa. Ez, Plaxa? Nik hau zeban nahi dut esan. Zuk ez ditezu ezerrez. Estatxu bat nahi dut eman. Gero, Eske pistak jara dauzkagu errotula duta, azpidatzita, eman azken. Eta gero zuk, beste bat. Ana Goitia. Hirugarrena. Jaietan... Hombre! Lana... Bai. Aparkatzen du. Furgofarra! Eitan! Ainitze! Zure lanbidea da... Furgofarra! Punto bat. Eta lanok enbiotau. Aintik bogea txarro. Maite zeku guztin ez eskerrik asko
nire juerga asko ondo bukabara zeatik. Bueno, eta ez da bakarrik juerga, da, urrengo gunean ere ajeari buruz ari gara, eta... Janen, verdad? Asko eragiten du horrek, Ikusten dozunean, de repetian, furgonetia, argi batan. Ez que benetan igual da parrandatik. Bai, ze momentu hori. Hau, momentu txela. Ze tabernak itxitakoan denok egiten dugu, baina ikusten dugu gainitz eta egiten dugu, Beti dakizu, parranda baten, nun daun furgofarra. Galdetuko diogu zerbait? Bai. Edo seiko dugun kuikizketan, da, bera isinak da dira. Zuen furgonetan ze jartzen du? Furgofarra. Furgofarra. Ofiziala zeate. Ofiziala, furgofarra. Gugea furgofarra. Zuen zeate furgofarra. Ez dago beste bat. Patentauta dago. Patentauta. Ez. Ze furgonetak gehiago ere aritzen dira parrandak giroan jateko modukoak eta saltzen. Baina furgofarra izenarekin zuek mugitzen zarete. Hori da. Baina autentikoak bera tribulatira. Ze momentutan esan zen orain hitze? Furgofarra. Furgofarra. Nere gurasok, Nere aita 1983tik angoaz. Bai, lehenengoak. Lehenengoak behin dira, bai. Nere aita dago hain txertan, lanen dauden guztitatik zarrena beha da. Veteranona. Beha hasi zanean, oain dala 30 urte etzan veteranona, baina bain ja, beste guzi jubilatu dira. Bueno, semea laban batzuk azteia, baina, bueno, nere aita eta ama dia zarrenak, veteranona. Osa, zuk etxetik jaso duzu nola bait? Bai. Ni 15 urtetatik ja laguntzen da, geho ja 16 urte ja lanen. Eta galdera bat, inoiz juntzea jiakin. Bai. Eta pixka... Eta moskorrakin? Moskorra ez. Baina ajeakin bai. Igual moskorra San Juan batutan laguntzea hio, eta bueno, bale. Baina ordu bat bit, gero ja berriz. Konturatzen zen igual zariela moskor geixen ikusi dozuen pertsonak. Ba, igual bai. Zin bat aguantaten dozue hor? Jendia asko aldatzea. Batzutan batzuk ikusi duzuna serio gero grazioso eta dena. Claro, celebre. Bai. Nik esan berdet furgofarra asko eondako naizela, argazki badauket furgofarrakin. Atera, Iban García furgofarrako patata batzuk eskuen hartuta. Bai? Oia, azpeitik lehen urten. Azpeitik lehen urten. Saldu dituzun patata guztiekin akoratzen zara? Gaina ikusi dut esan bida. Eta ikusten dut, esan zen, Iban berriro. Furgofarrako patatak. Zuen espezialidadia? Ba, saltxipapak asko saltzeia, baina oain hasi gea beikon gaztakin patatak saltzen da asko saltzeia baita. Irungiarreak gaztarekin, Barka momentu bat anok isildu, galderaik importantiena inberdu joatu antxe bertan nahi. Galderaik importantiena, igual, bizitzen indizuen galderaik importantiena. Claro. Eskondu nahi duzun ere? Feista hauetan, zestura bazoazte? Ba, espero dugu baiet. Askotan izaten da, herri batzuk finko dauzkagu, baina beste batzutan sartzegea zozketa baten. Orduan, nora, inbeste furgoneta sartu dian, zozketan sartzegea. Baina hau herri batzuk finko dauzkagunak, eta espero duzu estoa, oaindikan finko izatea. Ez que zuek etorte zeatez. Bai. Da, zuek Gipuzkoan dala, Bizkaira bailaten zari, lekitxora taliaten zari. Batzutan ez, azkenean Gipuzkoan balin badakagu herri bat, eta koinzitzen digu, bi furgoneta dazkagu, ez bakagu bat kolokatua beste herri batzuk moitzegea, baina estela gehatzegea gure, hoi da. Zuen bereziki udan eta zuen egunerokoa zein izaten da lanean? Osa, nola funtzionatzen duzuen? Guk iten dugu egunean zehar, lana egite badegu, jutegea lana inda gero gozaldite dugu, lasai, errege bezala. Aita eta bio, hau pasatzai, nahi hau jiji jaja, eta gehoia jutegea, eta ordu bi terdik aldeia esnatzegea. Guardian? Bai, furgoneta garbitu, berriz kargatu, eta tokaz egun herrira. Karo, udar nola egunero, biliko sari? Ba, bueno, dazkau biru aste diala tope, eta gero abidez aste hau jai dakau, orduan, aita jau porreta junda, seitu jutegea porreta, ondartza, piztina dauz eglaza, pixka disfrutatu eta berriz energia hartza, eta berriz. Hemen aipatu dira zestoa eta Bizkaia aldea eta zuk uste, gure zazpi provintzietan, gure zazpi lurraldetan, publikoa, bezeroa aldatzen dela tokiz toki? Bai. Bai? Zesto harrapia moitzeia, azpeitiarra moitzeia, eta erraniarra gurreriko pila moitzeia. Aztega San Juanetan, da ikuseituzu herri pila detan. Jendia pila detan. Hauek egontzian, aian, hauek egontzian, da, esatezu, ostra. Ordu harrakaia bai. Ordu zu ere hotez, bai, eta batzutan jendia grazioso goizian, eskerrik asko, bizitza salbe bidazu da, gehatu itezea. Azkenen, gu ondo gaude, eta esatezu. Aneta, badukuzu kontatzeko inoz pasatzazuna hola, kliente grazioso batekin eo. Ba, kliente grazioso, egontzian bera bidazoan, kuadrilla bat, hola, bastante
amatanekin da... Hori gustatzen zaizu zuri? Baina, bueno, azkenen etxeko Andretola ez, baina, bueno, hola ibiltzeia Nafarron da, batzutan... Hori xera dagoela. Hori da. Tamalez. Eta graxia aizitzea egun iten da, baten batek atzetik hartu zigu estintoria. Adio! Eta gu ez ginean kontuatu. Eta ikusi genuen bat beste estintoriak da, ja, amatan iparrez, iritsi ginean lokalea, aitak irikizun da, txikitaz. Estintoria nunda kasue da. Ni lasai nahoz esan du batzukin arpellakin da geratzea la, segun hola jotean, da nire arpellakin ustet ez dela gau. Hori zinera da, orain. Igual etxinelako egiatzen furgoneta. Hori bestia, favorez, eso. Iba, zuri da gertatzen. Etxen, orduan ikusi beti. Hanka puntatak. Eta jendia hola. Ketchup eta mayonesa botatzeko ez zina, jautu. Ibanek beti eskatzen patatak, eskatzeko motxena hori da. Patatak! Irugiarrea gaztarekin, gau, ez tio, baten altura. Banketatxu batzuk dago. Eta zure lanbidetik gehien gustatzen zaizuna zer da? Nei gustatzen zait, netzako dala lana, osea, nik iten deten lana, nik iten detela eta nik jasotzen detela ordainsaria oetekina. Eta gutxilena? Gutxilena, askotan jendiak ez baloratzea. Osa, zu lanen zaudela gauen, eta pazientzia pixka duki favorez, askotan kristonkola hau, eta posible, aldeun guzti jeite edo, baina pazientzia gutxi hoi batzutan. Mezu bat bihan duzazu favorez Euskal Herri guzti jantzako? Pazientzia eske. Favorez, ikuste bazu jende asko daudela, guk alik da azkarren ite du lana, baina pazientzia pixka duki. Oida, eta bestera, etxea jun. Hori da, eta makarrai batzuk egin. Hainitze, eta zuk parranda egin nahi duzunean? Denboa ukitzet. Eta izuko horraite. Ataraten duzu denpori horretarako. Bai. Azte bukera hontan nahi ez parrandaiteko posibilitateak. Baina, oporretak gongo naiz. Osea, nahiagoet, furgoneta hartu, kanperra eta piztina fresko baten nolaiten ibili. Baina, ez dela botatzeit dut parrandak. Ez dut, San Juan eta botan un baitare. Errikotan. Gara zuten zara furgofarraren batera, besteren batera zaten. Ez. Aita espado, amaz bado. Beste dara ezkara jote. Hena ezkute. Eta haintze, azkeneko galdera bat. Zuk, karo, hor goitik, guainatzez gehan lekutikan. Gauza asko ikuste dituzu. Zer da ikusi ezun? Gauzaik arraruena. Arraruena? Arraruena edo graziosuna edo izan duzula. Iama. Bainere aztuko ez duzuna. Neska bat, denez batzen zerritan zan da, orze hon itxoiten, justo bi grifo dazkagu ketxup da mayonesa. Hori horre ailatzez gehan. Eta neska gaixua orze hon itxoiten ezer esan gabe, lasai berean burruesa, etorri zan bat, eman zion ketxupa. Ai, ikusi nuen, Beratu zan neska gaixua da, lehenengo hamburguesa esan nio. Ni behin, dauket anekdota bat, furgofarra baten, ligatu inulako patatan zain euen, eta bukatu nun, ez duen furgoneta atzien, baina bai kotxe baten atzien, patata jaten. Elkarri patatak jaten. Arrautzak! Patatak! Bai, ligatzea furgofarrako kola, ligatzea kola. Zuk ikusi ezu ligotean bat? Baten bat osaiatu bai. Lortu deno ez ja. Pentsa gaur, ze gai interesgarriri heldu diogun, ajeari buruz aritu gara. Ze lanbide interesgarri ekarri digu mirenek. Ze oraindik ere, ez digula demonorik emango, gure reportariekin konexio gehiago. Igarren gonbidatu ere antzaia hemen. Iritsi, timbra jokari da. Jodu, txe. Jodu. A ber, txe. Amar bidar. Jodi zara berriz. Bai. Jodu. Bale. Ba, hainitze. Eskerrik asko. Zestuan ikusiko gea. Bale, kasu. Banketatxo bat. Banketa jarria zu, favorez. Hainitze, Hernanitik, furgofarra, hori da bere furgoneta. Urgo naiz, Nogales, kanpora? Venga, gaurko bigarren gonbidatuaren bilagoaz, kanpora. Gaur familia. Gaur familia. Gaur gainera gaurtik aurrera, nobedade berri bat ere badau, gaula. Gaurtik aurrera, lehiaketa formatua ere egingo du hemen. Gonbidatu honenak, 5.000 euroko zakua jasuko du eskudirutan. Beraz, egon erne eta ikusi, gora bihotzak, gaur, dirua jokoan. Kaixo, Gabon. Zertabita. Gabon, ondo zebete? Gabon, gozo. Orain arte, bai baina. Baina, nahi, aspaldi, no? Antxon, jode. Aspaldi, ikusi. Utzi nauzu jota, Antxon. Opa, no, azkena San Ferminetan. Eta ez ditugu gauza guztiak. Txokuna gauden, gaur. Asko zobeto gaude gaur, bai. Esan duzu 5.000 euro, zer? Ez, pizka bate, buelta txiki bat emate aldera. Zeri? Ni gaur nator, gonbidatu modura. Esan dut, ez alizateke polita, ni lehiaketa batetik nator, lehiaketa aurkeztetik, uztartzea zuena eta gurea,
Orduan, gonbidatu honenari, emango diziogu 5.000 euro. Emango dizkio guk, zuk gonbidatua baldin mazara, ematekotan guk. Nire eman diziazu 20, momentuz. Vale. Azolinak eta hori. Ni proposatzen du 5.000. Eta 5.000 jarriko ditu. Honenari, azteko rankin bat egin, lehiaketa bat, eta bar. Bueno, azteko udakoa izango litzateke. Nik asterokoa egingo nuke. Vale. Eta 5.000 Astero 5.000 jarriko lituzkeia... Beza kanpo. Beza kanpo. Ez barne kanpo. Du asko eskatzen daizea, Zu hemen kanpo ondo, Antxon? Bai, sartu horretik, azken gauzatxo dere ekarri dizut Julen. Nogales, nago pixkat kezauta. Bai, zer. Hori da, mutilak goizta gau lanean. Hori ere, ja. Ekarri dizut, prestatu dizut dilista batzuk eta kroketak. Zuk? Zuk? Zu prestatu dituzu? Prestatu ditu. Nire ama eta ni zer gara ba, ez da? Amak prestatu ditu. Bale, dilistak gehiago. Eta kroketak. Zergatik zaudetelako kezkauta? Bueno, ama... Antxeari gara, herri osan oporretan da ikusten dugu mutila. Gaueta telebizan, goizan irratia pizu eta antxeari da. Ez da isiltzen. Bueno, hemen uzen diozu zuk isiltzen. Bai, pizkat isiltzen. Zuzen izte egiten, bai, dena dela. Kezkatu zarazu eta jarri duzu lanean ama? Bueno, taldela nahi. Familia bat gara. Eskerrik asko. Igual familia osoa dago kezkauta. Ja. Gaur lasaitasun mezu da zabalduko dugu, Antxon? Zabaldu, eta 5.000 euro jokoan. Gora gure bihotzak, denonak! Guazen! Guazen, begira! Aurkezle, guazen! Eana nik bi hauekin gaur. Guazen, dio! Guazen! Lentejak eta kroket. Antxon. Apa, Antxonio! Zorio negu! Bueno, Ibantxu, temoruz! Gabon, Ana! Zelako forza. Segula, bai, ari gara ya... Batoa botatzen, ezta? Oso, no? Lentejei, Antxon, ez diet orain ekingo, baina igual, kroketa bat. Bai, kroketak zutxura. Amak egin dizkit, Ez dira horrela, kurruz eta ez dute egingo, Julen? Txikitxuak egiotzuz, ez da? Ama kroketa txikitxuak. Oie, nik, horma da eskuaren. Barkatu, hartu bat eta pasa. Antxonen esku. Mikel, Zer pasa da orain? Mikel, torri, favorez. Guzti da. Beira, eske, aizaita hau guztitzen. Pasa behartuen eta pasa eginda. Torri. Ni beti duda, zuzenean da, hau. Ari gara. Jendea kaso egiten da. Eske, beira, eroite zaio. Asi daitezke. Miren, eske, zaoz botaten gure denpora guztiak. Listo, hola jarrikoet. Antonio! Anai! Nogales! Hemen, Tira erratu pizkat deja. Teleria! Gure katza. Bai, de repente. Deja vu. Zemos, teleria. Udara, zemos, Antxon. Ondo, bueno, denetik izan da. Gora berak. Bai, Gora berak, gazteleraz altas y bajas. Ze pasadut... Gora berak, gazteleraz da altas y bajas. Y bajas y altas, también. Bueno, sartu nahi nuen baja hitza, motel. Egin diate bakuntza bat oso potentea. Oso potentea. Operatu ditu titiak, ikusi duzu. Mira, amak esan dit, Antxon estabil radixuen, azken aldixen ez eta itzen, ze pasauzako nun dago Antxon tegeria. Bakuntza bat egin dut, zurrean, enituen ondo dauzkatzen eneak. Eta emeak... Onja ondo. Eta orain... Ari da osatzen. Baina erdibidean. Ja, Ana ondo esan duzu. Bai, Ana, hori da, Iban, Nogales, Julen, ikusten? Miren, ari naiz, ikasten izanaka. Baina uda alde hortatik, horixe, kirofanotik pasa naiz. Egia da, bizizinela betiereko katarro batean. Bai, bizitza katarro bada. Uda berrian. Bai, eta beti oso goizetan irratian. Esanatu da, egudod. Egudod, zelan. Dida, ez datu. Horregat izan, Ez du animatzen, bai. Hori zen arrazoia. Espero dugu. Urrengoa daia, garunean probak egiten azta. Ia, igual... Sudurra ezpada... Ia hori seixamara. Sudurra jauko. Bai. Gaur da zure lehenabiziko laneuna goran zaudela. Altan. Ez da? Hainbeste altan da baja da gero. Altan hau, txalo! Altan nago bakizuten nahi da. Baita ere. Sudurrak usaintzen du hori, Olai berezik egitena. Itxoi. Altan da ganadu bat aio. Igual, eskatu altan da. Furgo farran da hor inguru horretan. Zu beti zauz altan. Ni beti nago altan. Bai. Iban beti dago altan. Ez que programazio aurretik hemen, aurreko mutil gaztetxo batekin. Markel, hemendik besarkada bat, orko bezin nuei, bezia gaur gauza zuen artean, solidario izatera nire anaiarekin. Erraztu nahi dut lana. San Fermietan Nogales parranda bota genuen, eta hurrengo gunean deitu nien Juleni. Jode, Nogales, Sasoia. Orain ere hasira bideo bat ipaso ematen, baina bukatu pareko balkoiko Markel Gasteizararekin. Antxon! Bai, bidera ezagun. Gauza ezagun. Artu du nik lekuko, Antxon. Zurra operatu.
Zer? Ez. Hau hemen ez da gehuko. Nola, ba? Hau hemen ez da gehuko. Sudurra operatu duzu, altan zaude. Bai. Baina ez da prozesu hori bizi behar izan duen bizilagun bakarra. Jon. Hau, ez da? Haituzu gomendioak eta? Zemu Santion, aspaldiko. Tira, jakin izan dut, tamar bat egun egon zarela ez da, oporretan. Bueno, bajan, parkatu. Eta oain hasi zarela beste inkizunetan, eta bueno, hoxe, entzun dut bakuntza indizutela, zuhurretik. Zurtzilion batetik ondo arnaz hartzen ezenulako. Eta, bueno, kontatu nahi nizun nik ere inula bakuntza hori orain dela urte asko, hoxe, arrazoi beragatik arnazik inulako ondo hartzen. Eta esan behar nizun hori, normalean sudurra eta hoan arteko zerbait ukitzen danean, ahotsa aldatu egiten da. Hori behian abarituko zenun, honazkero. Eta nire galdera zen ia ze personaia edo nor imitatu behar duzu, ze biktima berri daukazu jomugan, etorkizun laburrean. Jakin da, beste ahotxe rango bat eukiko duzula, eta beste, bueno, beste ahots bat, ez? Hoizea nire galdera. Bien bitartean, musu handi bat. Zegatorra. Haupa, Mikel. Zau, egia da. Haupa, Mikel. Algaguntza izu? Ezingo dut, ja. Zelenik nekatutak eta egiten nuen. Begira, ebakuntza egin duenetik, ez dut probatu, Mikel imitatzen. Zaiatuko naiz, ea atera zauda. Txoene, hasi aurretik, Jon? Ez du batera aurkeztu da, aurkezlea mutima irratia telebista, eta humoregile ere bada, bakarriztetak egite ditu, nekatutak biran aritu da, arat eta unat, eta tartean, bere showean, imitatzen du Mikel Urdangarin. Egin galdera da, Mikeli. Zer moduz dara mazu posoperazioa, Mikel? Ez da erraza, ez da. Alako zurtziloak eta ikizutakoan eta nabari da alako esperantza bat, ez da? Esperantzari gabeko zenbait, ez da? Debekatuak, ez zenbait. Baina egia rangoa, probatu behar nituzke, ari naiz, batzuekin saiatzen. Ari naiz probatzen Galartza, Iker Galartza. Bai, a ver. Faltazen hitza gartzea. Baina, onomatopeia duzu. Primitiboa. Hori. Bai, igual, gestikulo, hainbeste ez duiten, Ez. Ahotsa bai, baina, hola. Ja, testua, txertatu beharko nuke. Gero bat nire, anaia, Julen. A ver, Mercedes. Ea, ateratzen zaidan, Kamara hau da. Hau. Ea, Nik arrazoia ni daukat. Zuk ez, nik daukat arrazoia. Zuk ez. Eta irabazinet, nik Gero pixka nogales, pixka bat. Venga. Sozio, persona bat, sozio. Ez hori abestea. Eti berdin. Eia, hori ere ia. Hori zuaitza. Baina esploratuko dugu, eskerrik asko, Mikel, Eta zu imitatzen zaitu oso ondo, edo orain arte bintzat Jon Plazaolak, baina Jon Plazaolak baliatzen zuen Jonen katarra hori, bai, eske... Zurtasunera. Eta hori ja ezin dugu. Eta guan ja? Ez agiz zer egingo duen? Hori berak ez da ez dala. Guan ja igual inimitablea zea. Kontuz. Nik pentsatu nahi dut lehen ere ban izela, ez da baina. Galdera polit bat, Jon. Bai, bota, nahi. Zezu hasi, ja profesionalki esango dugu, zertan hasi zinen da bizi? Ni irratian. Nolatan hasi zinen irratian, Jon, kontatu? Zezu ni badakit, baina kontatu ba, ez dakit. Imita berri. Bera du arrazoia goinikoan ere. Ez du lehen Ez ba, esan nuen, ez dakit zer egin nire bizitzarekin eta Julen esan zuen. Nik badakit. Nik. Etorri, eta oso eskuzabal. Beti ere. Zabaldu zizkidan irratiko. Bueno, berak ez. Sartu nintzen irratira. Nik korriente pixka bat egin nuen. Bai, Ibon Fernandez Zarauzarrarekin gainera. Zugarri jatorra. Etorri da, noiz baita ona edo? Pasada. Pasa. Berarekin irratian, arratsaldez gero akabo bake elkarrekin, gero goizetan bida, gero gure kaxa, eta hori izan zen nola baita, hortik aurrera, etorri da, gainerakoa. Galdera original bat ingoet, oin arte segurazki ez dizu da inoiz. Irratia telebista. Beste bat ingoet. Pentsatu inberrezu, Oain arteko zure territorio ez. Territorioa, bai. Ibilbide luze hontan. Anekdotan bat pasatu izan zaiztu inoiz telebistan irratian olako baiten. Eta bat kontatuko zen iguke mesedez. Venga, ba. Monologo gintzara joko dugu. Vale. Zu etorri zara gainera ikustera, Iban?
nire territorioa. Ez que ez zeukio baina ikusten zuen. Bueno, bide bat ez. Etorri Madrile, esan zenun. Etorri bertzenula. Irailean espero aterako dugu nekatutak grabatutak. Ona. Jarriko dugu YouTubeen. Ni horrego nintzen, grabazio. YouTubeen jarriko dugu, pinpan. Herriaren zat, herriarena da. Eta baita elkarrizketa baten esan zenun, elkarrizketa hori ikusi nun, aizara pentsatzen baita ere, nekatutak nazio mailara ematie baita ere. Netflixera. Ez, gira bat, Espainio zuen zier, no? Bueno, anekdota botatu. Mendarora joan ginen. Bai. Ezen ondo hasia emanaldia, saiatzen naiz Mendaron. Bai. Saiatzen naiz aldiro txiste lokalen bat edo erreferentziaren bat. Mendaron oso famatu dira, bertako txokolatea. Gero ospitala daukate oso ona. Ume gintzan bereziki oso. Ume gintzan oso herri emanko. Oso ondo jaiotzen dira Mendaron. Horan emanaldia azteko esan nuen. Jode, hemen Mendaron, txokolatea eta umeak. Jode, apaiz baten asteburu pasa perfektua. Eta ez zaien asko... Mendarotarrek esan zuten ba, ez du... Tartean umeak zeuden publikoan, apaizik ez dut uste. Igual apaizak barri gozun. Ari nahizu luzatzen? Ez, baina ez. Azeran nahi zuen beste kontuan eta da. Nike bai. Ez nahi. Ez du bukatu handik. Baina hona... Beste momentu batean, eta ikusiko duzu Iban, YouTubeen, hor ikusi. Merezi dau, Galdetzen dut ea ertzainik baote dagoen. Eta anekdota hau entzun dauket baita ere. Galdetzen dut ea ertzainik baote dagoen publikoan. Normalean sekula ez da alakorik egon, eta Mendaron ere ez. Badago ertzainik, inorketzen altxea besorik. Eta bazeon. Eta 2 minutura, emakume batek altxazuen besoa oso fuerte, ia zapaia buskatzera ino. Eta duzen, isile arazi zuen antzoki guztia, Zure bai. Nire bai. Esaten du, nire iloba ertzaina da, eta ni oso harro nago. Eta txaloi eutzen ere. Eta? Ni hortik umore atera nahian berriz ere, normalean arroago egoten da, izeba, bera baino, ertzaina bera baino. Nahiko txartu nahi zen. Beti umore egintzatik. Bai, baina, bai. Hori Mendaron. Orduan bezarka bat, emakumeari berezik. Esate bale maizut, abanto zierbena. Elkarrekin egon. Kara, abanto zierbena. Eta horna, sikiera joan ginela laukotean. Bai, lau binen. Eta elkar egia da, plaza saila peuki behar direla. Bai, bueno, dena den, plaza horietan Ana da lehendakaria. Ze pasatzen hor? Gombiatu gintuztela, askotan guere hor oso baikor aritu gara, deialdi beti erantzuna. Etorriko zara, beti oso ondo. Zer data, kuadrilla bazkari bat, horre mesa, jendea, ez zegoen monologo bat ikusten. Claro. Jendea inzun partidua ikusten. Aziten plaxa, bera. Gogorra, plaxa. Oso gorra. Plaxa gorra, plaxa. Egiteko zein ikusteko. Oso gorra, oso. Baina orduan polita izaten da, ze beste entretenimentu paralelo bat dago, da, ja komikoen artean ikustea, bai. beste komikoa nola ari den sufritzen. Bai. Hori bai, plaza horietan esan ezela, Ana ateratzen da. Bueno, Alonso, a ver, togona, izi. Está bien, venga la nogora. Venga, togolan. Ana horietan da. Danak isilikor. Ona guturri gara barre etxeko jentik eta benga txolanetan. Baina humore gintza, Jon. Eta zu orain batez ere horzak, bueno, telebistan ere bazabintza, eta irratien ere bai, baina humore gintza kontu serioa ere bai da. Zengu, bueno, ez? Beti ez da erresa barre inaraztea. Zailo da, barre inaraztea. Itzengo dugu pixkat serio humore gintzari buruz. Jarriko gara, pixkat tematika ursak honetan sartuko gara, urronditan. Osaba, kaixo, galdera bat daukat zuretzako, non da umorearen muga? Agur! Itzegin du porrotxek. Ai, ze behar jalik. Boa, eske da jateko moukoa. Zen jazorra, zaze galera. Ikusten ariko da, igual. Ikusten ari da. Ello. Honekin erantzun hau. Bai, gustatzen zaio. Maite du. Ello, kaixo potolo. Zaten dio potolo, ni potolo hago nago. Ello, potolo, humoreren muga dago Mendaron. Oso, na. Apa Mendaron. Jolasaten egin behar dut. Bai. Zakan jolasat. Ahora, miteleria que benizat. Jo, esto viene de un gehiago tan olanik, Jolasa.
galdera batzuk prestatu ditut, eta birok elkarrei, erantzun berdezuen momentuan. Zer da, Lana Jardiaren Bizok. Baina berri batera, edo erabaki genezak erantzuna zein izango den. Bueno, albadin mazue batea erantzuna, hobeto. Bestela, eitxain esan eta itzein. Lehenengo galdera oso mitikoa da. Biontzat. Bai. Zein da zuen amaren edo aitaren seme favoritoa? Badakigu. Bai. Badago? Esan nuke alinazioa dela ama Antxon, aita Julen. Ama Antxon, aita Julen. Ni amaren semeagoa nahi, eta Julen aitaren. Bai, Nik aita ez dut maite, nik. Niri amak pesatu izkit lentejak eta kroketak, baina Antxonek esan diolako. Vale. Bestela? Broma, aitatxo, maite zaitut pila. Majoa da, zuen aitza oso gatzarra. Zorrotza, Adibidez, gezur bat esan dakoan, edo, zehozte gaizki egin dakoan. Kiskun-kaskun? Kiskun-kaskun, gauza kiskun-kaskun bat egin dakoan. Nork babestu du gehiago besteak gurasoen aurrean. Ba, imaginaten dut. Julenek. Baina, ala... Bizitzak duelako adinak ere. Bueno. Bizitzak rol hori... Zeure agituko dugu, Julen, 3 urte, zaharragoa, nagusiagoa zara zu. Ta ez ni. Ez que zarra zea. Zarragoa. Zarra zea. Ez da zarra. Nagusia, anak eta nagusia nina. Baina berak egin du lano. Egite du badera, erantzuna bosta jolatzen. Bales. Bale, orduan, Julen da... Ez da Julen txintxuegia da batzutan. Nire bai, Inoiz Julen... Julen inoiz rezaka handi bateaz ikusi duzu? Jode. Ez que hamen informal gaur beste hon, dago bai. Ikusi dut Julen gauzak egiten nik, Gauzak egiten? Gazteizen eta. Gauzatzoa? Gauza honak. Antxon. Diskosak atarian eta... Antxon. Gora bihontzak. Antxon, gauza honak. Gauza honak. Gauza honak egin. Ez ondo zure anaia etortzean hemen gauza informazio bat. Atara? Ezkerrak nire familiko inor. Bona, egunero hemen, zure familia. Izeba, aio! Ez que asko gea. Gatzen hasita, zer? Zen Miss Araba, bat, gainera. Zer? Aritu zen hor... Miss Araba batekin. Diskoteka baten atari. Egin! Miss Araba. Missekin eta bera. Kategoria. Miss Araba, Miss Araba. Bueno, que te salabes. Niri guzen zait, nora guazen, bertako produktua eta probatzea, dazatzea, oporretan guazen. Gazteizen Miss Araba, oso ondo. Urrengo galdera. Larrialdi baten aurrean, gurasoek norengana jotzen duten lehenago. Soluzio, irtenbide bila? Bai. Berriz Julen. Ez dute jotzen, Ez. Oraindik zaintzen gaituzte guraku. Bai, normalean beti da bere gure... Nik aurrekoan ezagutu nituen, eta benetan monumentu baten Bana, bai, zesate dute, laguntzen hasi gara dute hauek. Buah, ez okerro. Adinez nagusi dira, ja. Keukeiko guta, ja, listo, nahiko da, beto. Bueno, honen erantzuna uste bakegula zein dan. Zein da parranderoagoa? Kontuz, Zein da parranderoagoa ez dakit. Nork egiten du gehiago, nik. Atzo zerutan dituzen nidan? Telefonoz? Ui! Bederatzi terretan, gauean hor goizean. Konta dugu. Goizean, zuretzako gaua zen, baina goizean. Bai. Atzo. Bide batez, eneko goia, autobus zerbitzu. Mesedez, autobus zerbitzuak. Honitzen bere alabarekin gainera. Arrantzan dela ikazkalean. Eneko goien alabiaz? Ezaten dit, zuk nire aitari egin zenian elkarrizketa bat behin. Baita, norra da zure irata. Eneko goia. Hola! Arrano pola. Eta gero ezen autobusik etorri zure bila. Eta bidali genion selfie bat Eneko goiari. Agin izan manu bidali genion audio bat. Eneko! Asiak! Oain ezka hoio zuain, zure selfie bat daka. Taxi hori. Zeututan izan zan hori. Ni ere berandu, Zazpiak ziren. Donostia, Europako hiriburu esnatzen ari zen, ja. Bai. Ba, autobusik ez zegoen. Ez zegoen. Eneko eskaera bat. Zesturare bai, mesedez. Zesturare bai. Autobusak. Eta alaba oso gatorra. Hortxe geratzen da, ba. Ondo. Eta galdera garrantzitsu badakatu hain. Adibidez, gurasoen... Realismo bada. Kontuz, gurasoen oparitaz zein arduratzen? Ni asko zoea. Au! Zule! Azkena... Gaur, afaririk gabe gatuztea. Azkena, Jon? Azkena, erdi bana izan da. Bai. Eta Julenek egin ditu opari honak, baina ero saltoak ere egite ditu. Igual gabonetan esaten du, gabonetan, Nik egin izan ditut gabonetan opariak, eta berak, jode, baina abixatu. Hau ezkenuen hitz egin. Claro, zeu txarto geratuko zarilako. Hori ba, ikusi dana. Ojo, ez que detallisti itxan, berda. Bueno, gauza daude... Azkenengo galdera. Erdiona, banatuta. Azkenengo galdera, zein da bietan bihurriagoa? Antxon. Bai, igual. Baina, bueno, biurriagoa, Antxon. Beste galdera bat, Antxon, oso importantea. Herri kirolak zer moduz?
Bueno, harik izan gara. Zer? Ondo, harri jaltzaten da ondo edo... Koskola postuan. Hasi gara atzetik. Gaur hainbeste kontu egin dugu. Hainbeste... Alda egon eta bestera ibili, bi da, ura eta bestea. Bi kroketa bat hartu bagabe nezkugu programa ontatik. Ez dago demoratik. Baina hartu jan barik. Ez que jakau da. Anai, plazer bat izan da! Vale, eskua, joder, Antxon. Jarroketa. Izena zain eseri, Abogatu da? Eta Juan Iban. Egon, orain ja. Bale. Azken orduko albiste bat iristen nahi zai. Bueno, gaur gaude espalak atope, Baina zein azken ordua. Eta azken ordukoa da, itxoin entzuten nahi naiz. Izan da, biarrere zarautzen eguztik. Bai, oso ondo. Konfirmatzen didate, unero bezala, biarrere eguzki aterako dela, zarautzen! Gora diosak!